Hola. ¿Qué tal? ¿Qué tal, amor? ¿Eh? Hola. ¿Qué tal? Hola, buenos días a todas. Bienvenidas a la rueda de prensa de la película Suro. Voy a ir presentando a las personas... Aurkeztu egingo ditut ondoan ditugun pertsonak, prentsaurreko honetan. Ezkerretik eskuinera, Tono Folguera, ekoizlea, Laura Rubirola ekoizlea, Paul López entzazlea, Mikel Gurrea zuzendaria, Biki Luengo antzezlea, Lias Elkuendani antzezlea eta Xabier Berzosa ekoizlea. Lehen galdera bat egingo diet eta gero eskatuko dizuet eskua altxatzeko, txanda hartzeko. Baita ere ekoizleentzat, Xabier, Tono eta Laurarentzat da, nola sortu zen pelikula honen ideia, eta zein momentutan hasi zineten elkarrekin lanean. La primera pregunta era para Mikel, pero también para los productores, para Xabier, Tono y Laura. Les quería preguntar en qué momento surge... Galdera errepikatzen ari da. Cuando empiezan a colaborar juntos. Kaixo eta eskerrik asko, Maialen, eskerrik asko zuei guztioi, hemen egoteagatik. Estamos súper emocionados, oso pozik gaude. Suroren ideia, bere jatorria, 2010ean gertatu zen. Nik Bartzelona jo nintzen karrera ikastera, eta karrera amaitutakoan gelditu nintzen pixka bat uda batetan nora bota edo nora jo jakin gabe, eta nire orduko bikotearen, familiaren proposamen bat jaso nuen, kortxoaren kanpainan lan egiteko, udara horretan. Han deskubritu nuen testuraz eta soinuz liluragarria egin zitzaidan mundu bat, eta baita ere sentsazio kontrajarriak eduki nituen, pentsatu nuen ni lurjabe batzuen partetik nentorrela, baino enintzan lurjabea, katalanez hitz egiten nuen, baina ni naiz katalana, temporero moduan ari nintzen lanean, baina nik banindoan eta beraiekan jarraitzen zuten, eta ideia kontrajarri horiek eta uniberso hori, niretzako oso zinematografikoa zana, pentsatu nuen egunen batetan pelikula batetan jarriko nuela. Gerora ikusmira berriak egonaldian egoteko aukera izan nuen, eta niko 32 urte neuzkan, bikote harreman luze batetan nengoen, eta orduan bikote harremanek edo generazionalki galdetzen diren galderak sortatu zitzaizkidan, nun bizi nahi dugu hirian, naturarekin egon nahi dugu harremanetan, bizi gaitezke era justuago batetan, sostengarriago batetan, aurrak izan nahi ditugu, bai ala ez, eta magma horretatik ateratzen da Suro. ¿Lo digo en castellano? Hay traducción. Ah, vale, pues como queráis, Hombre, Fran, ¿qué pasa, Fran? Laura, que... Sí, bueno, he entendido un 5% de lo que ha dicho Mikel. Euneko bosta ulertu dut, ondo ezagutzen dudalako, eta orduan gutxi gora bera badakit zer esan behar zuen. Baina nola nahi ere, proiektua iritsi zen gugana, Malmo ekoizle etxera, ikusmirara, gustatu zitzaigun asko ideia hasiera bertatik, eta hau izan zen gure lehen filma, eta oso argi izan genuen, beste ekoizle etxe batzuk ere bar genituela ibilbide luzeago batekin, eta orduan gidoiarekin bat egin zuen beste ekoizetxeak, eta baita ere Irusoin oso ibilbide luzea dutenak. Beraz, hau zen urrengo bidaidea falta zitzaiguna, beraz horrela sortu zen. Hola, enhorabuena a todos. Kaixo zorionak denoi, benetan zoragarria izan da filma. La pregunta iba para... Galdera Bikirentzat, zijoan. Berriz ere antzezpen zoragarria egin duzu. Galdetu nahi nizuke nola prestatu duzun rol kompleksu hau. Eta batez ere asken eszena hori festarena. Ez dakize gertatu zen, nola landu zenuten? Eskerrik asko zure hitzengatik egunon, denoi. Ara, nik uste dut rol hau nire bizitzako rola dela, gutxien prestatu dudana kanpora begira. Normalean, bilatzen ditute referentziak
bilatzen ditut inspiratzen nauten gauzak, irudiak, kanpoko ezaugarriak, nik erekin nahi dudan leku horretara, baina kasu horretan oso argi izan nuen gidoia irakurri nuenerik, eta irutu zitzaidan inoiz entzundako gidorik ederrena zela eta kompleksuenetako bat, oso argi izan nuen pertsonaia hori nigandik, nire beldurretatik aurpegi eman behar niola, nire zintzotasunagatik, ze uste dut film honetan, zintzotasunez hitz egiten dela zuzentzaren, nola erakusten zaren jendearen aurrean, nola ikusten zaituen jendeak, nola epaitzen duzuen, nola epaitzen zaituzten, eta baita ere maitatu ez izatearen beldurra, eta zintzotasun hori mantentzea. Beraz, pentsatu nuen, horri egiteko gauzarik egokiena zen nire barruan bilatzea, nire beldurrean bilatzea, eta nire arriskuetan ere bai. Eta azkeneko sekuentziari dagokionez, niretzat, nire bizitzako antzazde giza izan dudan munerik zoriontsuena izan zen, oso ondo pasatu nuen, filmatu genuen oso modu berezian, eta inorketzekien nik zer egingo nuen, Mikelek etzekien, Polek etzekien, zuzendaritza, argazki zuzendaritzak etzekien, eta ni Mikeli galdetu nion, eta publikoki esan nahi diot, eskertzen diot, publikoki aukera hori eskaini izana, negar ere egin dezaken, eta esan nion, zer egin nahi duzu nik egitea, zer egingo dugu? Zuk ensaiatu nahi duzu, eta nik esan nion, ez, zuk esaten balin bat didazu ez, eta orduan galdetu nion, baina jarriazu muga bat, ze ni hemen pixa egiten hasi naiteke esetean, eta esan zidan, oharretako bat eman zidan, muga garrantzitsuenetako bat esan zidan, eta horrek erakusten didan ze adimentsua den. Mikelek esan zidan, esaten didan gauza bakarra, ez dut iban provokatzea nahi beste gizon batekin, hori ez zaigu interesatzen eta ez dugu hori egin nahi. Eta orduan muga oso argi bat jarri zidan, ze provokazio egin behar nuen, nik prestatu nuen, Iliasek asko lagundu zidan arabiarra ikasten, eta gero egin nuen, eta gero enuen gogoratzen zer egin nuen, eta ikusi duzuena da, nik bien bakarrik ikusi dut, eta gaur berriro ikusten dudanean, horrela egingo du, baina oso zoriontsu izan nintzen, eta oso libre sentitu nintzen. Bai, nik erantzi nahi dut, hartualdi montatua da lehenengoa, eta pixka bat bigarrengoa. Berak egin zuen hori lehenengo hartualdian, eta gogoratzen naiz, pentsatu nuen, oraindik ordu asko gelditzen zaizkit filmak eta egiteko. Gogoratzen dizuet, itzulpena duzuela gaztelaniara, galderari bali badago euskeraz. Zorionak, Mikel, benetan, aktorei ere bai, egindako interpretazioagatik eta Ekoslei sorte hon abenduaren bitik aurrera aretoetan. Pixkat, gidoiaren kontuan, aipatu duzu Kortxoarena eta Zuhaitza oso zinematografikoa eta irudia ez Zuhaitzari azalak entzearena. Eta galdetu nahi nizun, ea gidoia osatzerakoan ere bikote protagonistaren azalak, geruzak ere kentze joatearena baduen intenzionalidade bat bi gauza horien artean, ez? Zuhaitzari geruzak kentzea eta pertsonaiei kentzearen horretan. Eskerrik asko galderagatik. Bai, irudi horrek, Kortxoaren Zuhaitza zuritzen dutenean, hor dagoen tensioa, hor dagoen edertasuna, hor dagoen bortizkeria, nolabait bai da filman dauden tentsioak irudikatu ditzazken irudi bat, ez? Niretzako behar bada zentzu ireki eta metaforiko batetan, eta ez horren beste esan nahi zuzen batekin, baina bai egia da, horrek nolabait bazeukala filma kondensatzen zuen, indar bat. Eta orduan, guk beti eraiki genuen film hau eta bi hauen arteko harremana tentsiotik. Azala eta barrukoaren arteko tentsioa bezala. Eta hortikan egin genuen tira. Orduan bai, nolabait harremanduta dago. Olako gauza bat idazten dezunean, etzera erabat konstiente, hori hor dagoela, baina gero bueltatu egiten da. Katalanez polita da, ze suro ez da bakarrik Kortxo baita ere da flotatzea. Hor nolabait ideia horrek flotatu egiten zuen guregan. Y aprovecho para saludar a Francisco Kosterlich. Eta Francisco Kosterlich saludatzen dut gure ko-gidoilaria delako Txalo Balderarentzat. Egunon,
me sumo a las felicitaciones. Egunon, zorionak filmagatik, denoi. Ni galdera bat dut antzesleentzat eta beste bat Mikelentzat. Antzeslei dagokienez jakin nahi nuen, nola izan zen lan orokorra. Badakit Mikelekin eztabaida handiak izan zirela, ea kontraesanako te zeuden, ea pertsonaietan kontraesanak arkitzen zituen edo nola zen lan hori. Ze nik ikusten nuen, kontraesanak ikusten dituen filman, baina aldi berean dena oso koherentea ikusten nuen. Ze nik ikusi dut islatuta nola garen pixka pertsonak, ez? Kontraesanak ditugu, baina gero bide bat hartzen dugu eta horrekin gelditzen gara. Beraz, ez dakit nola izan zen lan mota hori Mikelekin. Eta gero ere Mikeli egin nahi nioke galdera bat, ni asko, grazia handia egin dit, bi une. Hau da, pixka bat Kubrick momentu batzuk, ez? Paul kortxa botatzen duena, eta gero ikusten dugu teila nola buskatzen den, ez? Eta gero aurrerago ikusten dugu kortxoa jaurti egiten dela, eta kortxoa erortzen da igerilekoan, jadanik baute igerileku bat, etxe berritu bat, eta ez dakit pixka bat metaforikoa iruditzen zaitez, keinu bat egiten dira bi momentuen artean, eta metaforikoa ere ikusten dugu teilarena, etxea hausten da, harremana hausten ari da berien artean, eta gero kortxoa erortzen denean uretara, ostra ze polita ematen du dena egonkortu dela, baina ez, oraindik ere asko gelditzen da egonkortzeko, eta gaina flotatzearena, oso interesgarria iruditu zait esan duzun hori. Kontraesanei dagokionez, kontraesan oso argia dago, bai, hain zuzen ere, elkarrizketa asko izan genituen, hitz egiteko zeintzuk ziren pertsona hauek, eta ahalegindu ginen gure kontraesanak ulertzen, lehen komentatu dugu, Ibanen pertsonaia, ze zailtasun zeuden, berak ez du jabea, lur jabe izana, baina azkenean horrela da, eta konbikzio politikoengatik bera hitz egin genuen. Kooperatibisten mundutik dator, auzotik, arkitekto kooperatiba batetik, joaten dira ingurune asko ere gogorrago batea, eta ingurune horretan, soldatapeko langileak ditu nolabait, eta berak horizontala izan nahi du, saiatu nahi du, eta lehen komentatu dugu. Hau da zailtasun hori, ez? Badaude egitura sozial batzuk oso zailak direnak, lan arlokoak oso zailak direnak irautzen, eta atzera egiten zuk lur bat duzu, jendea zure kargu, eta gu ahalegindu ginen, ahalik eta konplexutasun handienarekin bizitzen. Ze gizatasuna dagoen auzi horietaz arduratzen zenean, edo aurre egiten diezunean, saiatu ginen ulertzen gugandik, gure artean hitz egin genuen asko, hau da, guk horrela aurre egin genien gauzei. Bai, eta nik uste dut ere, hor tartean zegoela intimoaren esfera hori, ez hor geruza pilua daude, eta nire ikuspegitik interesgarriena da, guk proposatu egiten ditugula, eta ea hori hartzuna duten, eta esertzen balin bagera eta apaitzen balin baditugu, hori ikusleen esku dago, baina gatazka intimo bat dago, bikote honen artean, alegindu egiten dira, etorkizuneko ikuspegi bat islatzen etorkizunari begira. Baina seguruen ez dute orain aldian bere buruari begiratzen eta zen, ondo ala gaude, ze argian hori izango litzateke, ez? Pixka bat askatzea eta asko lan egin genuen ideia horretatik, zergatik daude elkarrekin? Energia bat dutelako bi hauek. Gure ideian hain zuzen ere hasierako sekuentziatik landu genuen, energia dute, erakargarriak dira, karismatikoak dira, baina energia hori oso kaltegarria izan daiteke momentu batean, eta oso violentoa beren artean, gatazka baino gehiago lotura bada, ez da osasuntsuenetako bat, baina lotura bada, eta bi hauek ez dute harreman hori askatzen. Beraz, gertatzen dena, biekin lan egitea, benetan, ikaragarria izan zen, antzezpenaren munstro batzuk izatez gainera guapoak, munstro guapoak, baina gainera oso langileak dira, oso eskuzabalak dira, eta buru belarri lan egiten dute, gauza oso komplexu bat egiteko. Hau da,
zer da Iban, zer da Elena, bueno, hor filma, hor batetik bestera doa, ez, gora bera ditu, eta nik eskerroneko naiz beraiekin, eta asko maite zaituztet. Eta zure galderari erantzuteko, bi une hoiei buruz, Kubrick momentu hoiei buruz, bueno, hoiek hitz fotoloak dira, bueno, oso pozik hartzen ditut, baina, bai, hor bazegoen parte bat oso importantea. Hau da, filmaren arlo guztietatik, Franekin ere bai, film hau kontziente ginen film bat zela hasiera bertatik. Film horrek proposamen eta jolas proposamen hori du, hau da, une musikal bat sortu behar da, pantailara begiratu behar da, hau da, jauzi hoiek, elipsi hoiek niretzat ikusleari proposatzen diogu bidaia bat. Hau ez da realitatea, ez gara iruzkin bat egiten ari, behar bada gero, esperientzia honetatik ateratzen zarenean, behar bada sortuko da, ez da bai da. Beraz, bi une horiek, marka oso argiak ziren, hau da, hemen jolas bat dago. Behintzat, nik guk hori nahi genuen. Kaixo, arratsaldeon, Mikel, harritu ninduen filmak zentzu honetan, oso kamaleonikoa da. Hasten da ematen du, bueno, katutxo bat dela, baina azkenean tigre baten antzera amaitzen du. Nolabai bikiren dantzaren aurretik badago beste dantza bat. Ikuspegien dantza nola egiten duzun, ikusleak ere dantzarazi egiten duzu hori. Garatuko alduzu ideia hori, gidoiaren ideia hori? Bai, bueno, mila esker hori galdetzeagatik ze utzi egiten dit kontatzen. Bai, ideia bat bazegoen. Hau da, arkuen ideia bat bazegoen, arkuen ideia klasiko bat. Eta filmak, eta holandu genuen gidoitik, biekin, Muntaian asko borgatu genuen, nahi genuen 150ean bi ikuspegiak egotea, bi ikuspegi horiek izan barko lukete bikote kide batean komunak, baina gero azkenean borroka batean sartzen dira. Bat azten da leku batean eta ematen du gaua zabadela beste leku batzuetara doa, gero eta berbada bihurtzen da, berbada intuitu genezaken zerbait edo berak intuitu egiten zuen, adibidez Ibanen kasuan, beraz inoiz gertatzen ez dena, da biak puntu berean egotea. Eta, bueno, nire giza esperientziarekin ere zer ikusia duena oso zaila da, leku baten egotea, begietara begiratzea, eta batera gaude, bai. Beraz, pantalla benetan partekatzen dutenean, tenis joko laso horretan, hor ikusten dugu, ahozko, hitzezko gatazkak badaudela. Segurenez urteetan isildu dute bata bestearen gandik, eta bi hauekin egitea, gozada bat izan zen. Oso atsegina. Bueno, ni asko ari naiz hitz egiten, bai, oso ondo. Bueno, ez baduzu orain hitz egiten, noiz bestela. Galdera bat zegoen hemen. Kaixo, zorionak. Gustatuko litzaidake nik dakidala zu hau da kamararen aurrean jartzen zaren lehen aldia. Eta zeltasunik egon altzan Elias entzat nola bizi du esperientzia hau. Eta, bigarren galdera da, hasieratik gidoian pentsatu zenuen migratzaileek parte hartuko luketela, marokiarrak, eta jakin nahi dut ea filmak estereotipoak ote zituen inmigranteen aurka. Hau da, esan zenezake ea distantzia oso laburra dagoen penintsulatik Marokorra, baina distantzia ignorantzia handia dago zentzu horretan. Hau da, aldatu diteke adibidez profil hori, jende batek dutena, hau da, migrantzaileen aurrean. Bai. Eskerrak eman nahi diote talde osoari erakutsi didan konfiantzagatik, ze oso babesa handia sentitu dut hasieratik, eta gainera uste dut egun garrantzitsua dela filmari buruz hitz egiteko. Eta proiektu honetan, babesa handia izan dut Mikelen aldetik, Biki eta Polen aldetik, eta esperientzia hau bizi izan du lehen aldiz, eta hemen egotea pixkat kontatzeko. Oso ondo pasatu dut,
Bikik beti esaten zidan, ondo pasatu behar duzu, gertatzen dena gertatzen dela, ondo pasatu, eta babes handia izan da Biki niretzat, eskarrak denoi, ekoizpentaldiari ere bai, aukera honengatik eta konfiantza izan duelako. Eliasek ez zuen frantzez hitz egiten, hitz bakar bat ere. Eta gaztelaniaz ondo hitz egiten du, eta katalanez ere esan nahi dut, Ilias azkenean da sekula kamera baten aurrean jarri etzena pertsona, baina benetan rol bat antzesten ari zen, pertsonaia bat eraiki zuen, prozesua desberdina da, ze beraiek antzezleak dira, teknika dute, eta ibilbida Iliasekin egin genuena, casting bat egin genuen, oso zabala egin genuen, eta agertu zenean, batzuetan gertatzen da ez beti, baina batzuetan gertatzen da sensazio hori duzula, ez? Antza handia duela, maite mitzen zarenean bezaran gertatzen dena, ez? Eta beti dago, ni baino lasaiagoa den horbait, eta zaten didat, nik badakita hartuko dudala, baina ez esan. Jun etxera, aztertu, begiratu bideoa, baina egia da berak bazuela gauza berezi hori. Ez dena bakarrik egoteko modu bat kameraren aurrean baizik eta emateko modu bat. Beraz, prozesu bat iriki genuen, ia 2 hilabete hola irautzuena, eta tailerantzeko bat egin genuen, Iliasetan iristen ginen, gelditzen ginen astean 2 aldiz, 2 orduz, eta Iliasi uzten genion atetik kanpo, eta Karinen sartzen ginen. Karin Miritxi berria, ez Ilias bezala, ez duela gaztelania katalana hitz egiten, ez Ilias bezala, frantsesa hitz egiten duena ez Ilias bezala, eta bidaia eta oroimen bat duena, gero filmaren sekuentzietan partartuko zuena, baina entsaiatu gabe. Guk ez genuen inoiz entsaiatzen profesionalak ez diren antzezleekin, nahi genuen situazioan jarri. Hau da aurra garenean bezala, ez? Jolas lekuan beste pertsona bat izatera, jolastu eta gero txirreina jotzen duenean beste gauza batera izatera iristen gara, berak hori badu eta erabildezake. Eta orduan, zoragarri izan zen zentzu horretan. Eta nik ere asko maite zaitut, Ilias, eta asko eskertzen dizut. Eta esan duzunaren inguruan, zergatik langile marokiarrak filman, nik kortxoan lan egin nuenean uda hartan, 2000-ean, nik aurkitu nuen kosmogonia basoan, banasketa bat zen. Batzuk katalanez hitz egiten zuten, behar bada han jaioak zirenak, beste batzuk Extremaduratik eta Andaluziatik etorriak zirenak, eta beste batzuk Marokotik etorritakoak. Eta hori da pixka bat gaur egun dagoen komunitate, kortxoren inguruko komunitatea, Andaluzian dago, Extremaduran ere bai, kortxoa dago, Gironan ere bai. Eta orduan beti egongo ziren filman, ze nik bizi dudan mundu hori zen, nik ez nituen tensio horiek bizi, ze filma fikzio bada. Niri posible iruditzen zait tensio horiek gertatzea, ze gizarte arrazista batean bizi gara, ez kortxoaren munduan oroar. Eta jakitea, eta esatea, eta aztertzea, eta kuestionatzea, ni interesatzen nau. Pixka bat pentsatzen hasteko, pixkanaka ibiliaz joan gaitezkela hobeto egiteko. Beraz, filman zuten lekua, gainerako langileekin egin genuen berbera izan zen. Jendea bilatu genuen, gaitasuna zutenak esateko, nik hau ez dut bizi, baina egingo dut eskuzabaltasun osoz. Eta ez zara zure burua egiten ari, baizik eta pertsonaia bat. Beraz, beraiek bazekiten zer egin behar zuten, bazekiten egoera tentsionatua izango zela zenbaitetan, baina beste alde betetik ere mozten genuenean, oso filmatketa ez oriontxo izan zela, orain igual esango diate ez inondik inola ere, baina niretzat filmaketa uran nabaritzen zenuen kontzentrazioa, presioa, denboraren fokoa hartzeola, baina baita ere sentipen bat zegoen, hau da, zerbait egiten ari ginela maitasuna handiarekin denon artean eta beraiek ere hortzeuden. Pena ematen diten menez egotea, baina estreinaldi bat egiten dugunean areto komertzialetan gogoa dugu denok elkartzeko. Hola, muy buenas. Kaixo, TikTok konturako zinemaldian galdetu nahi dizuete kortxoarekin kontaktuan egon ondoren,
ea oraindik gustatzen zaizuen zuhaitz gisa edo eukaliptoak gustatzen zaizkizuen gehiago. Bueno, nik giltzetako bat daramat eman diate, filmaketaren azken egunean eta irudi berezi bat da niretzat betirako. Zeinek esan digu, bueno, ardo botila bat iriketzen du bakoitzean, tapoiagatik goratuko nahi zuengatik, bueno, balio badu horretarako ere, oso ondo, bai. Eta gero batzuk esan izan digute, bueno, zuhaitz horiek ez, gorriskak gelitzen direnak hor, enitza zinez fijatu, eta orain bai, egia da. Zinema egitea polita da, arrazoi askorengatik, baina bat ere hori da. Hau da, zuri gustatzen zaizu, niri gustatzen zitzaidan zerbait, eta nahi nuen zinema leku bat izatea. Fikziotik egia da hori da niri gustatzen zaidana, baina jakitea badagoela praktika hori, badagoela material hori, jende batek askolan egiten duela ateratzeko, eta gero botiletan amaitzen dutela jakitea, nik bat dut hor kortxo kartera handi bat. Kaixo Goresmenak, Bi gauza, lehenik eta behin badago abesti bat, euskalduna eta hitzak dio aitaren etxea defendituko du. Azkenean emakumean garagitzen da hori, ez? Aldatu egiten da. Eta bigarren gauza, ze gertatzen zaio asto gaixoari, zergatik hiltzen da? Bai, hablas de... Nire aitaren etxea defendatuko dut, ¿no? Es un verso de Gabriel Aresti. Gabriel Arestiren bertso bada, defendituko dut nire aitaren etxea. Entonces, no era, supongo que bueno, eso yo siendo ni de aquí, hemengoa izanik, eta euskalduna izanik, euskara hitz egiten dudana, nik barruan daramat. Bai, nire ADN kulturalean daramat, bertso hori oso esanguratsua da. Nik uste dut filman ez duela esanai berberarik, Arestiren esanai berbera, arrazoi historikoagatik, testu inguruagatik. Aresti Bilbotarra zen, langilei asko hitz egiten ziren, eta kasu honetan, badago ideia hori da zer da etxea bi hauentzat, zer da duten proiektua, beren harremana, etxe bat dute, azkenean, filmaren bai badute, baina asko hitz egin dugu bikirekin eta polekin, berbada etxe bat irabatzen dute, baina etxearen goxotasuna galdu dute. Eta ere kontatu, Defensa la Casa, Ampurdanen, nik haulen aldiz entzun nuenean, aluzinante iruditu zitzaidan. Baina uste dut oso ondo azaltzen duela zer den filma. Pertsona bat, testuinguru batekoa ez denean, eta jartzen zarenean testuinguru horretan, atentzioa dizute bereintzak naturala diren gauzak. Nire garai hortako bikotekide ditu nioz, suteak zeuden 2012an eskualde hartan, eta esan nioz sutea oso, gertu dago, ondoko herrian. Eta zer ingo duzue, etxea izten bada, mangera, mauka batzuk hartu, eta defenditu egingo dugu etxea. Eta nik esan nuen zer, hau zineztezina da. Baina beraientzat, keinu naturala da, ze elementu hori borrokatu egin behar dute uda joan, uda torri. Eta behar bada, interesgarria izango litzateke zergatik gertatzen zaigu uda bakoitzero, baina hori beste kontu bada. Ezakit erantzun dizudan, Astoarena, lo del burro, bai. El burro... Astoa. Claro, de lo personal a lo... Bai, pertsonaletik... ze gertatu zen filman, ni hasi nintzen Igeldon, hemen Donostian, dagoen muino batean, eta asto bat zegoeniak autobus hartzen duenean, eta astoak begiratu egiten ninduen, eta nik egundoko kariñoa dio eta astoari, bestalde batetik Bressonen filma dago ere bai, Baltasar, non astoa da protagonista, eta begirada xalo hori duen, ez dut begirada xaloa esango baizik eta gizakiaren ez den begirada, hau da judiziorik gabekoa, beraz, astoa nolabait niretzat filman leku berezia dauka, hau da, astoa bagin badakaute oraindik ere bat dute zerbait begirada horretatik, hau da, hor egoteko.
Eta Bikiren pertsonaiak lotura bat sortzen du. Hau da, Enrique hasieran esaten dugu, erosi beste bat, bestela, astoak oso bakarrik sentitzen dira. Hor bat dago zerbait, eta astoa galtzen duenean, Elenaren pertsonaiak zerbe galtzen du. Galtzen dute behar bada, begirada hori izatearen aukera, naturarekin zerikusia duen juizioarena. Natura ez da erromantikoa, ez indarkeriaz beteta guk jartzen dizkiogu ezaugarri horiek, ez? Hori da nire impresioa. Zerbait esan nahi duzu astoari buruz? Ez. Hola, yo quería preguntar... Kaixo, nik galdetu nahi nioke Mikeli genero rolengatik. Hemen, hau da, nola landu zuen genero rolak, ze nonbait badago gatazka bat, Bikiren pertsonaia da aktiboagoa, iniziatiba gehiago du, Paul ematen du, ez duela enbesteko segurtasunik, ematen du Bikiren jarrerak segurtasunik eza sortzen diola. Hitz egin duzue horri buruz? Bai, hitz egin dugu. Egia da, pertsonaiak horrela zirela, niri erakargarriak iruditzen zitzaizkidan horrela. Beti izaten dugunen emakume bat zen fuertea datakizu emata euskorra ematen du salbuespen bat egiten ari garela. Interesgarria da honi buruz hitz egitea. Baina egia esan, nahiko nuke kategoria horiek garain batean zeharkatzea batak bestea. Hau da, hori dana izatea generoa kontuan hartu gabe. Baina bai hitz egiten dugu hori filmaren ingurunea maskulinoa da zentzukan horiko batean. Eta hori hor dago, eta ezin genuen ukatu. Baina etzen izan jarrera kontu bat. Hau da, diskurtso bat egingo dugun inguruan. Interesgarria da, zezu planteatzen duzunean bikotekide baten historia, bikote batena emakumea gizona heteroak bere bizitza sortzera doazenak, geruza horiek guztiak agertu egiten dira, beraz filmari ukatzea izango zen zikiratzea. Baina guk utzi genuen hori gertatzen gidoitik hasita. Eta orduan dinamika horiek sortzen dituzu, gertatzen dira, eta oso interesgarriak dira, berriz ere, ze tensio dagoen filma zer egiten dudan, zer egin nahi dudan. Bai, nik uste dut. Inez gogoratzen, ez dakiten seguaren momentu batean hitz egin genuen hain zuzen ere honi buruz. Eta etzen honi buruz hitz egin. Bai, aipatu zen, guk oso argi genuen zeintzen ze gatazkatik gento zen. Eta kasu honetan, pertsonaiak gizona emakumea da, leku bat iristen ari da, berea dena. Hau da, etxea Elenarena da, eta orduan uste dut denok sentitu dugula noizbait sentsazio hori, ez? Nahi dugula nonbaitekoak izan. Hau da, maitatuak izan nahi dugu eta komunitate bateko kide izan nahi dugu. Eta uste dut horrek, tensio horiek da Elena badela horkoa, eta iristen dena, jefa deitzen diote, eta berak gero tensio bat sortzen da berak ardezan behar duena. Hau da, nik nahi dut ondo sentitzea, nik nahi dut horren parte sentitzea ere bai. Eta uste dut tensio hauek guztiak sortu egiten direla, eta entseguan horrela oinarritu genituen, gauza zehatzak hartu genituen azkenean ere unibertsalak, ez? Ederki, zorionak denoi, behar bada aurreko iruzkinean zerbait galdu dut, baina proiektu hau pandemiaren aurretik pentsatu altzen, eta pandemian filmatu zen. Jakin nahi dutea eguraldi baldintzak eragina izan zuten filmaketan. Ekoizleentzat izan diteke eta zuzendarientzat ere bai. Zu gidoia eta nik filmaketa. Bai, egia da, filma pandemia aurretik landu genuela, 2020an egin behar genuen, eta azkenean urte bete atzeratu genuen. Eta, parentesi txiki bat egingo dut, Mikeli buruz zerbait esateko, denok ikusi duzue filma, beraz badakizue, Mikel zuzendari oso ona dela, etorkizuna handikoa, niretzat lehenengo gunetik izan da trebatua, ez du beldurrik, gai genero rolak arrazismoa lantzeari,
gaur egun oso puri-purian dauden gaiak eta nahiko aipatzen ez direnak, oso erakargarri erutzen zait, hori. Eta inork baino gehiago lan egiten du eta bultz egiten du, eta mugak positiboan bultzatzen ditu. Hau da, bueno, egin ezin diran gauzak, alegintzen da egiten. Eta hori oso motibatzailea da, eta niretzat, ekoizle gisa, bere zinema eta bera ere nire laguna da. Laguntzen di pertsona hobea izaten egunero, eta ekoizle hobea izaten. Etorri zenean pandemia eta proiektua urte betez atzeratu genuenean, nik uste dut Mikelek hori frogatu zuela, gaitasuna zuela, gelditzeko, eta berriz filma hartzeko horren beste denbora pasatu ondoren. Ze urte bete asko da. Ze filma sasoikoa zenez, udan egin bertzen. Ezin genuen abuztuan urria filmatu. Genekin urte bete genuela aurretik, eta hortik bertutea egin zuen. Hau da, filma berrikusiz jarraitu zuen, bere lana, nola filmatuko zuen, nola txegatuko zuen, kastinak egiten jarraitu zuen. Hau da, uste dut on egin zigun prozesu bat egin zuela, denbora gehiago eman zigulako. Hori egin dugu filmarekin oroar, baliabide gutxi genituen, eta horretatik, bertute bat egin dugu, gure aldetik jarri dugu. Saiatu gara gauzak desberdin egiten, eta pandemia ondoren, uste dut oso prest geundela filmatzeko. Eta gero hori nabaritu egiten da. Hau da, dena oso bizkor egiten dugu, dena oso azkar, eta gero dinamika horretara itzuli behar da. Hau da, hobetu egin behar dela filmaketa. Eta baldintzei dagokienez, filmaketa baldintzei dagokienez, lehen Mikelek esan duna. Hau da, sua, sentipen hori urtero, suak, zure mundua eta zure etxeari eraso egiten diola. Han ere bizi genuen. Gu gainera urte bete etxearen gendu, baina bosgarren olatuan filmatu genuen, maskarilarekin abuztuan, baina sentipen bat genuen. Sua gainean duzula etengabe. Eta uste dut hor pixka bat pantailatik harago joan zen zerbait izan zen. El guión la pandemia, corrígeme, Fran. Bueno, Fran zuzendu, baina nik uste dut pandemiak ez zuela gidoia aldatu. Behar bada eman zion denbora gehiago, ze idazketa mota asko daude, eta gidoia da bat, baina guk egiten dugun lana beraiekin beste bada. Eta proiektu honetan biak nahastu nituen antzezleak ez zirenekin, beraiek bat zuten erantzukizun handia, ze nire okurritzen zaidan simila da, jazz banda baten antzekoa zen. Jo egiten duena, improvisatzen duena, free jazza duena, baina gero bi bakarlari daude partitura dakitenak eta gidoi batean lurreratu behar dute idatzia dagoen batean. Eta badakite leku bat jakin batera doala eta biek berriz ere biak ere oso eskuzabrak izan ziren eta jakin zuten berbideratzen. Pandemiak utzi zigun elastikotasun hori lantzen, hau da, gihar horretan egoten, denbora gehiago, eta azkenan hori nahi dugu, denbora gehiago izan gauzak egiteko. Bai? Egunon. Mikelek jadanik asko hitz egin du, baina berriro itzuliko naiz horretara. Hau da, ogibide zoragarri honetara, zinemak ere agerian jarri behar ditu teknologia garai honetan, multibertso garai honetan, agerian jarri behar du zuroaren gaia, kortxoarena, berezitasun, edertasun hori lortu duzuena, ze talde lana da, irudiak oso ederrak dira, nola islatu diren, Anpurdaneko irudi hauek, eta batez ere soinua. Hau da, lan bikaina eginda soinuarekin, ze une hori kaptatzea benetan entzuten den soinua hori egiten dutenean, lan bikaina iruditu zait, beraz, galdera, Biki eta Poli, nola sartu ziren mundu honetan, Biki hartzen du aizkora, eta prober egiten duenean, nola izan zen? Bueno, etorri dira, langileak etorri dira, ikustea, eta batek esaten dit, kontratatu nahi nahuela datorren urterako, baina oso txarra naiz esan behar dut.
bueno, oso interesgarria izan zen beraiekin langileekin lan egitea. Eta bere munduan sartzea oso aberasgarria izan zen. Badago pertsonaiaren Ibanen parte bat, berak egiten duena da, nolabait, nik ere pixkat egin nuena, ia paraleloki. Baso barruan sartu zen, gauza batzuetatik ihes egiteko, harremanetik ez duela funtzionatzen, eta orduan basotik ihes egiten du, beste talde baten parte izateko, kortxon langilearen taldearen parte izateko. Ahalegindu nintzen, beraiekin elkar ulertzen, erraza izan zen, eta badago gauza hori. Basoa barruan sartzen da, ematen du esoterikoa dela, baina bai, egia da, ondo erakutsita dago estetik aldetik. Basoa Ibanen barruan sartzen ari da. Ampurdamen onginan, eguna jun eguna etorrian egiten zuen beroarekin, beraz, basoarena, bai, egia da. Basoan sartzen da, ze ihes egiten du. Hau da, basoa beti aterpe babesleku bada, ihes egiteko, baina bere lekua ere aurkitzen du. Pertsonaia hauek beren lekuari dira bilatzen. Berak aurkitzen du, harmonia horretan, giro horretan, gizon hauekin, aurkitzen du zerbait intimoa eta gustora sentitzen da. Hor nolabaiteko bategitea bat aurkitzen du. Eta hori minimoki gertatu zen zerbait izan zen, eta intimoki ulertu genuen oso ondo ideia hori. Hori bakarrik ematen zizuen bakoitzak bere intimitatean aurkitzen duzun ideia, hau da, naturarekin bat egiten duzunean, isiltasun hori, denok ezagutzen duzun hori, intimitate hori, galderaren bat, misterio txuren bat eragiten dizuna existentziari buruz, denok ezagutzen ditugu, leku hori aurkitzen du pertsonaiak basoan, gustatzen zaio, badago eszena bat, ez dago, filman ez dagona, eta zerrenago, barkatu, ez, lehenguna pentsatu nuen, eta pentsatu nuen, noski, hain ona da gidoia, hain ona da gidoia, badirela gauza batzuk beharrezkoak ez direnak esatea, eta bai aterzen gauza bat pertsonaiak esaten zuen. Esaten zuen, oso zintzotasunez, gustatzen zait basoa gustatzen zait. Ze arkitutako zerbait intimoa zen, sekula ez zuen espero. Baina arkitu zerbait intimoa, denok ezagutzen duguna. Eta esan egiten du. Eta horrela da. Bai, horrela egin nuen. Elenaren pertsonaiak badu puntu hori. Hau da, bueno, zuk esan. Baina uste dut hor badagoela goxotasun puntu bat. Bueno, ni basoarena, Biki bezala, gauza batzuk eragin zizkidan, hau da lasaitasuna, baretasuna, baina Elenak ere, basoan, bere haurtzaroko giro bat zuen ere bai, hor aurkitzen zuen, baina gero, mehatxu bat sortzen hasten da. Ze Paul, pertsonaia ara joaten da, Iban, eta bere burua ez da ikusten kasu asko ikingo baliote bezala. Beraz, nik lan egin nuen, leku batean noni hasieran eroso nengoen, baina gero leku horretan, simbolikoki, berak irensten zuena. Horren beste doa pertsonaia basora, utzi egiten diola etxean egoteari. Beraz, tensio hori, sortzea, ondo zegoen. Bai, bada gauza bat, lehen zuk esan duzuna kontraesanak, badira aditza asko, aditza aktiboak denak, oso interpretagarriak direnak, horren esan duzuna, bai, hau da, Ibanek gauza asko lurperatzen zituen hor. Hau da, nik esan nahi dut basoarekin harreman horretan, ze, bai, Paul eta ni saiatzen ginen, pertsonaia hauek buruan ez egoten, baizik eta erraietan. Ze harreman oso harrigarria dute. Hau da, gatazka bat elkartu egiten dituena.
eta Polek eta nik nahi genuen nolabaiteko lotura, animalia lotura bat sortu. Basoarekin zer ikusia zuena, astoarekin, naturarekin, justifikatzen duena kakotze hori, bestela kontraesan gehiagik daude bikotek duen, eta nola justifikatzen dira. Eta hori gertatzen da. Bakarrik ulertzen duzu, oraindik ere fisikotasuna dagoelako. Badago oso ondo azaltzen da gauza bat gorputzaren aldetik, hau da. Zu horretan, nik uste dut Mikelek egin duela zerbait oso zaila, zineman eta beste adierazpen artistikoan hartu elementu bat, eta zentzumenak eta irakurketak ibai gisa ireki daitezen, eta hori da, auzi fisiko hori oraindik borrokan ari dira fisikoki ere harreman horretan, bakoitza isolatua, baina borroka intelektualarena badakigu hilda zegoela ya, beraz. Y lo que comentabas del sonido, igual el sonido es la parte... Eta soinuaz esan duzuna, behar bada hori da parterik autobiografikoena, niretzat nego goratzen naiz, basoan negoenean, zuk ez dakizunean, itsasoa ezagutzen ez duzunean bezala, basoan zaudenean, ez duzu erreferentziarik. Hau da, galduta eta ez galduta egotea, lebeirak egiten dutenak kortxoan, goizeko 6etan joten dira lanean gaua denean, ordu biten uzten dute abuztuan bero handia egiten duenean. Beraz, soinua bihurtu zen aukera askotan irudimenarentzat, bai nire bizipenean. Eta hori da zinematografikoena. Beraz, hori lantzea, aldez aurreko lan bat egin zen filmaketa hasi aurretik, Leo Dolganek egin zuen soinu dire zuzena, joan zen soinuak grabatzera, behar bada filmaketaren grabazioan sartu ezin genituenak, eta gero egin zuen filmaketa oso, eta gero Xanti Salvadorrek soinu diseinuan asko landu genuen planoak biderkatze horretan, iradokitze horretan, soinuak kanpoan daudenak, baina oso barruan daudenak ere bai. Iban eta Helenan, haizearekin. Badago momentu bat ere bai, soinu absentzia ere dagoena, hain zuzen ere hori sortzeko. Sintonizatzen duzula edo ez zaude ere bat kokatuta. Ze pertsonaiak, azken galdera egingo dugu orain. Arratsaldeon, mila esker Opera Prima honengatik, badakigu ze zaila den film bat egitea, Espainian. Galdetu nahi nizuke, honi dagokionez, ea uste duzun orain, hainbeste laborategi, ekoizpen funtsekin ematen du, Opera Primen batez besteko adina 40 urtekoa da, okerez banago. Eta hori zergatik da, ekoiztetxeak ere, Laura, galdetu nahi dizut, zer bilatzen duzue ekoiztetxe Opera Prima bat ekoizten duzuen, antazkenik, antzezlei galdetu ere bai, nora erabaki zenuten hemen sartzea? Mila esker zuri. Nire kasuan, egon zenen gauza, ikusmira berriak. Eta hori da laborategia, zinemaldi honetako laborategia, beste kultura erakunde batzuekin, bata bakalerakin batera. Ematen dizutena espazioa, denbora, ideia, mentoren ideia egokiena, kanpoko jendea tortzen dena, entzutea norantz joan nahi duzun, eta eskuzabalak direnak, errespetutik proposatzeko zugandik. Hori ikusmira berriaken gertatu zen, nik gainera etxe bizitza, etxean berean bizitzen Kiro Rusorekin, beraz hain ondo ezagutzen dugun zinemagilea, eta harreman hori izateak, 6 aste horietan oso mankorrak izan ziren, eta ikusmira bukatzean, genekien ze proiektu egingo genuen, eta proiektuak kokapen bat izango zuen mapan. Ni Laura ezagutu nuenean, edo munduan ibilena izenean proiektu honekin, esaten genuen ez, jatorria hor dago, zinemaldiari lotuta dago. Beraz, horrek ate asko irekitzen dizkizu. Beraz, hori dago, aurkezpen kartantzeko bat, baina gero, denbora dago, baliabideak, Pol etorri zen improvisazioak egitera,
¿no? Improvisaciones de Improvisazioak egitera, que han acabado siendo algunas de azkenean, ellas incluso, horietako batzuk que están en la película. filmean dauden sekuentziak dira. Bueno, Beraz, yo no sé, no me atrevo mucho a hacer una reflexión ez sobre naiz el ausartzen rango de edad, pero sí creo horri que buruz ezer esatea, baina behintzat gure filman, denbora, Laurak esan duen bezala funtsezkoa da. ikusmira berriak nos Eta ikusmira berriak hori eman zigun denbora, el primer paso, tiempo lehen urratsa emateko. es lo que Hori da behar duguna, necesita todo. hori da zinemagile orok behar duena. Eta pasaizo txiki bat, Es cuando estábamos haciendo las improvisaciones, improvisazioak egiten ari ginenean, txandalean, polen improvisazioak, tabakaleran, y yo hacía el eta nik egiten nuen gero acabó haciendo Vicky. bikik egin duen filma. Estaba en la cámara Ni haciendo negoen kameran improvisaciones. improvisazio hauek egiten. Momento que Paul, Egon zen momentu bat, tenía una non Polek, escopeta, ¿no? bueno, ez zen eskopeta bat, Haciendo, y tuvo como un gesto eta keinu bat egin zuen, eta sekuentzia horretan, filmatu genuenean, él hicimos una toma y egin yo le genuen dije, hartualdi bat, eta esan nion, Pol, ez, a eso, tú me ez, estás haciendo zuk ikusi ninduzun egiten, eta orduan, esan zidan, hau, bikaina da, hau da, y yo le dije, ideiarik onena, hau zuk egin duzu improvisazioetan. Antzesle bati, esan dizareko zen gauzarik okerrena, 5 urte geroago, ariketa batean egin duena, bueltatzea. poco sintomático de Beraz, sintomatikoa da ikusteko nola egin dugun film hau. Sí. ¿Qué buscamos las productoras? Ze bilatzen dugu ekoiztetxeak, Yo ahora cederé la palabra también. orain hitza emango diet nire kidei, baina ni pertsonalki Talento. uste dut talentua, Mikel argi dago Y hay mucho y tiene hor handia duela, acompañar. eta A alguien. lagundu norbaiti. Decía antes mucho a las Buelta eman bar zaio asko gauzei, ze oso zaila da zinema egitea, España, en Cataluña, ¿no? Espainian, Katalunian, Y en ese momento lo era eta un horretan, katalanez ere, cuando lo levantamos. zaila zen, Pero creo que baina uste dut, hay que darle la vuelta en este sentido y buelta eman bar zaiola zentzu horretan eta pentsatu, opera prima bat aukera badela, gainera alguien en un viaje norbaiti laguntzeko bidaia batean, en este caso. ¿no? luzea dena kasu honetan, baina niretzat hori izan da. Para complementar, a ver si Osatzeko, bai, nik pertsonalki gure, bueno, opera prima tan espezializatu gea. Hau da, 40 urtetik bera ere badaude, 30, 30 piko. Nik ez ditut 40 urte. de nuestros mayorcitos, ¿eh? Zuzera gure zerrenetako bat. Pero sí que es cierto que Baina bai egia da, film bat azkenean, ara, lanean ari gara, una cantidad de dinero importante, diru kopuru garrantzitsu batengatik. Eta, desgracia, por suerte a la vez, eta zorionez, diru publikoa ere badugu. Beraz, arretaz jokatu behar dugu. Lanaren aurretik, proyectos muy trabajados, proiektuak oso landuak dira, eta horrek eskatzen du epe luze bat. Hau da, tailerrak egin, gidoia, finantzaketa, 4-5 urte berrituzu oso zaila da filmat egitea horrela. Beraz, llegar a la treintena, 30 urtera complicado que no pase así, iritsi arte zaila da gertatzea. que a mí me gusta mucho Niri para los no organizados, metraia laburraren mundua ere asko gustatzen zait tanto confianza errealizadore berrientzat, inversores. eta gero inbertsorentzat ere. Eta Yo creo que está muy nik uste dut, está muy bien opera prima oso ondo enfokatuta dagoela gure herrian, eta es la segunda y la tercera película. hor erronka da bigarrena eta hirugarren filma egitea. De apoyar a los cineastas. Hau da, zinemakilei laguntzea bigarren, hirugarren filman. Zen, opera primaren booma gertatzen da, eta gero hor abandonatuta uste ditugu. Nik ere hori egin izan du. Ze bapatean ematen du ez direla hain interesgarriak, ez dakit zailagoa da. Eta uste dut hori dela Espainiako zinemagintzen erronkan. Xabier, zerbait erantzi? Bueno, Mikelekin genuen harremana lehendik genuen, laburmetre bat egin genuen joan den urtean. Hasi bat zen urrengo proiektu baterako, eta jakin genuenean zuro egiten ari zela, ekoizleen arteko borroka sartu gabe, hitz egin genuen, eta esan genuen, garrantzitsuna da zerbait egitea. Gure kasua etzen horren beste, Mikelek proiektu egiteko, Mikelek film bat egin behar zuen, oso hori oso argi zegoen, eta ikusi dugu zergatik. Eta orain heldutasun momentu garrantzitsu batean dago, egin beharra zegoen, eta kasu honetan, egin genuen beraiena,
berbada gure egingo dugu, eta... Bai. Mila esker guztioi, muchas gracias, despedimos al equipo. Eskerrik asko, txalo berbada.